Kaixo, egunon. Bueno, Ainhoa naiz eta gaur nator pilateseko saio batekin haurdun dauden emakumeentzat, bai? Bale, azteko, hasiko gea, etzanda, ahoz gora, belauna flexionatuta, gerrian zabalera, bizkarra posizio neutrua, mantenduko dugu beti kurbatura lumbarra, eskuak sabelian jarriko ditugu eta zorbaldak relajatuta, belarritik urrunduta eta saietxak ondo irekita. Hasiko ga pilateseko base fundamentalakin eta printzipalakin, bai? Abdominalan aktibazioa, bai? Orduan, pausoz pauso jungo gea. Azteko hasiko gea zurretik arnaz hartzen eta huetik botatze deu eta pixa guandatuko bagenun bezala. Hasiko gara abdominala indartzen, bai? Venga. Oida, venga, beste arnasketa bat gehiago. Kegelako ariketak dira, bai? Oida. Bale. Bigarrengo pausua, bai? Artuko dugu arnasa zurretikan, bota huetikan. Pixa guantatuko bagenun bezala mantenduko dugu. Eta mango dugu abdominala, bizkarre zur aldea, bai? Baina beti mantenduko dugu kurbatura lumbarra. Venga. Lau arnasketa ingo ditugu. Hasi hartzen arnasa zurretikan. Oso ondo, ondo nabaritze zuen hola, zar indartze zuen abdominara. Ba, azkenengo pausua. Ingo deuna da, aguantatu, pixa aguantatuko aginun bezela, emango da abdominala bizkarre zuraldea eta azkenengo saietxare bai, barrua sartuko deu bai, betire goatu kurbatura lumbarra mantentzen eta zorbaldak relajatuta egoten, bai? Venga, ingoitugu beste lau arnasketa. Bale, oso ondo. Ba, ariketa hau mantendu behar dugu denbora guztin, bai? Venga, hasiko gea, besua jarriko ditugu gorputza luzeran, belauna flexionatuta, zorbalda relajatuta, eta hasiko gea arnaz hartzen. Oain indegun bezala, zurretikan, eta huetik botatze dugu, eta aktibatzen abdominala ariketa bakoitzeko, bai? Venga, hartu arnasa. Eta arnasa botatzean besuak gora mandoi dugu teiatua. Arnasa hartzean jeetxi besuak. Eta arnasa botatzean eman gora. Venga, beste bi, aldiz, gehiago. Eta azkenekoan, geldituko gara, besuak
gora, teiatua, zorbalda relajatuta, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean, zabalduko ditugu besuak, eta arnasa hartzean, itxi, bot arnasa zabaldu besuak, eta arnasa hartzean, etxi ezaztu abdominala aktibatzia, ze arnasa botatzen bakoitzeko, besuan mugimendua egite deu, eta abdominala aktibatu ite deu, mantendu zorbalda relajatuta, eta ez utzi kurbatura lumbarrai, igotzen, benga beste behin, eta iko deu berdina, besuak zabaltzian, aldakake bai zabaldun goitugu, hartu arnasa lekuan, sudurretikan. Eta arnasa botatzean zabaldu besuak eta aldakak. Eta arnasa hartzian, bueltatu, bot arnasa zabaldu besuak eta aldakak. Eta arnasa hartzian, itxi aktibatuak dominala, Hori da. Venga, oso ondo, zabaldu ondo, arnasa botatzen, eta arnasa hartzian, itxi bi aldiz gehioa errepikatuko deu. Hori da, eta azkeneko aldiz. Bale, bueltatuko beha gora. Hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean besuak atzean amagoitugu, luzatu ondo, eta arnasa hartzean bueltatu, bot arnasa besuak atzean, hartu arnasa, eta bueltatu aktibatu abdominala, ez arkeatzia bizkarra, zabaldu ondo zaietxak, benga beste behin, eta hanka gehituko jo, arnasa botatzean besuak atzea eta luzatu hanka bat aurrea, eta arnasa hartzean bueltatu eta junaldatzen hankaz bot arnasa luzatu, hartu arnasa, eta bueltatu, benga bot arnasa luzatu, hartu arnasa, eta bueltatu, benga hori da luzatu ondo, eta aktibatu abdominala. Benga, oso ondo. Hori da. Benga, repikatuko dugu azkeneko aldiz hanka bakoitzarekin. Hori da. Bale, oso ondo, jaso belaunak, eira. Eta luzatu hor, ireki aldakake, eta relajatu zorbaldak, eta hartu arnasa. Bale, oso ondo, apoiatuko ditugu hankak lurrian, flexionatuta, gerrian zabaleran, eta bezuak gorputzan luzeran, bizkarra posizio neutruan, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen belaun bat berrogeita bost graduta, eta arnasa hartzian, apoiatu, bot arnasa beste belauna, hartu arnasa, eta bueltatu, aktibatu ondo abdominala, hori da, eta junaldatzen arnasa botatzean belaun bat berrogeita bost graduta, eta arnasa hartzean bueltatu, neina, mantendu zorbalda relajatuta, hori da.
Eta beste behin belaun bakoitzakin, bai? Eta bukatzean gehituko jau kontrako besua, teiatua, ahna sabotatzean altza kontrako besua eta belauna, eta ahna sartzean bueltatu eta junaldatzen aktibatu abdominala, behin eta kontrolatu mugimendua, hori da. Benga, besua eta belauna batea dijoazti, eh? Arna sabotatzean gora, eta arna sartzean bueltatu. Oso ondo, azkena beso eta belaun bakoitzakin. Hori da. Eta bueltatu. Besuak lurrian apoiatuta, bizkara posizio neutruan, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen, baskulatuko dugu pelbisa, kenduko dugu kurbatura lumbarra, eta bertebra, illo ingo gea, lurretik altxa bizkarra, mantenduko dugu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzean, bertebra, jetxitegea, kontrolatuz mugimendua, aktibatuz ondo abdominala, eta bueltatzegea, bizkarrezuran posizio neutroa, benga berriro, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen, baskulatu pelbisa, eta bertebra, illoitegea. Benga, tira ipurdiak ikora, mantendu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, bertebra, jetxingo gea, kontrolatuz mugimendua, eta aktibatu zondo abdominala, hori da eta bueltatu, relajatu zorbaldak, benga, jarraitu hartu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen, baskulatu pelbisa, eta bertebra, igoitegea, mantentze dugu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, bertebra, bueltatu itegea, kontrolatu mugimendua, eta eman mugimendua bizkarrezurai, eta bueltatu, benga, bi aldiz gehiago, hartu arnasa, eta arnasa botatzen, baskulatu pelbisa, eta bertebra, igo, mantendu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzean, bertebra, juna apoiatzen lurrian, benga, kontrolatzen mugimendua, aktibatu abdominala, eta bueltatu hasierako posizioa, eta azkeneko aldiz, hartu arnasa, eta arnasa botatzen, baskulatu pelbisa, eta bertebra, igo, mantendu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzean, jeisten, bertebra, kontrolatu mugimendua, eta bueltatu bizkarrezuran posizio neutroa oso ondo, eman belaun angulareta, eta rekuperatu, venga, eta relajatu zorbaldake, bale, oso ondo, apoiatu hankak lurrian, jarriko ditugu besuak zorbaldan altueran, lurrian apoiatuta, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzea, eman belaunak alde batea, eta burua besta aldea mantendu zorbaldak eta eskapulako ondo apoiatuta lurrian, eta arnasa hartzean, bueltatu itegea ardia, eta arnasa botatzen, bestaldea rotatu ondo bizkarra. Benga, nahun aldatzen bueltatu erdi arnasa hartzen. Eta arnasa botatzen bestaldea.
Eka, hori da. Venga, azkenengo aldiz alde bakoitzen. Bueltatu erdia, jasoko ditugu besuak, jarriko gehala teralian. Eta poliki poliki xeringo gea. Hori da. Venga, komodo zaudezten bezala nahi basu hankak gurutzatu edo hankak zabalduta bai. Hori bakoitza eroso dagoen bezala. Venga, eta hemen dikan mantendu bizkara luze. Eta eman buru alde batea eta jetxiko du kontrako zurbalda belarritikan. Venga, bestaldea. Osondo, erdia, eta beraje, txiko kotxak. Bueltatu. Ba, gaurkoz, hausan dena, bai. Espero gustatu zaizuela. Eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Agur.